Ontza elkartearen 75. urteurrena ospatzen dugu aurten. 1941 hasi zen ontzaren ibilbidea. Segurasko afari meriendatxo bat eta basoerdi bat izango zuten aitzakia elkartzeko. Bitartean, lagun artean, kontu kontari aritzeko, kale txikiko eta Andoaingo nobedadeak, lanekoak eta afizioetakoak. Alaxe ariutiko ziren. Gerra osteko giro hartan, ordea, etzen izango gaurko askatasuna elkartzeko, lasai hitz egiteko, pentsatzeko ere. Ontza elkartearen sortzaileak aurreratu batzuk izan ziren, elkarte bat sortzeko eta legeztatzeko pausua eman zuten. Lehenak izan ziren Andoainen, honelako elkarterik ez zegoen. Eiza eta Arrantza elkarte sortuz historia egiten hasi ziren. Izan ere, 75 urte hauetan dagoeneko 4 belaunaldi igaro dira bertatik. Eta 75 urte hauetan ontzak ibilbide oparoa izan du. Ontzak bere alea jarri du kale txikiko eta Andoaingo giroan eta bizitzan. Auzotik, herritik, udaletxetik, beste kirol arloetatik eta barretik eskatu zaigunian ere, beti prest egon gara gure laguntza emateko. Eta batez ere, lagun artean edo familian ospakizunak egiteko eta tarte ederra konpartitzeko aukera eman digu denoi. Bazkide garenoi eta bazkideon lagunei edo zenitartekoei. Horregaitik, ontzako gaurko lehendakari gisa, eskerrak emain nahi dizkiet gure aurretik elkartean lemazain izan diren guztiei. Benetan, eskerrik asko gure aurreko guztiei. Eskerrak eman baita ere zuei pregoilariak izateko aukeratu gaituzuelako. Elkarteaz disfrutatzen jarrai dezagun guztiok. Ondo pasa festak, gora ontza elkartea. Gora kale txiki, gora Makandida, gora Andoain, gora San Juan.